Arratsaldeon, pilota zaleok Bilboko Deportibotik. Partida finala oraintxe bertan hasi da. Jokoan binakako txapelketa. Munduko pilotari onenak hemen ditugu eta finalean izateko parada lortu dutenak hauek. Aurrean Gorriz Inigo Urkia arituko da. Arabarra, Berantabilakoa, 38 urte ditu, metro bat eta 76 zentimetro eta 75 bat kilo. Eta bere atzelaria Lujan izango da, Vladimir Lujan, La Habanan jaiotako pilotari indartsua. Hau biak, ligaxka bukaeran multzo buru ziren eta horregaitik final aurrekorik jokatu gabe finalean dira. Eta aurkariak berriz Gaubeka eta Beldarrain izango dituzte. Hauek aipaturiko La Habanako atzelariaren datuak eta Gaubekak eta Beldarrainek berriz Urkijo eta Imanol izan zituzten aurkari jokatu den final aurreko bakarrean. Atzetik izan ziren markagailuan, baina azkenean garaipena lortu zuten eta hemen dira. Finala 45 da eta gurekin dugu Mikel Aierbe, balista profesionala eta zarauztarra. Arratsaldeon, Mikel. Bai, arratsaldeon. Bideak eta ondo topatu aldituzue? Bai, nahiko garbi. Hemen ez dagoena hain garbi finala da. Esan dugu Urkia eta Lujan final aurrekorik jokatu gabe iritsi direla finalera ligaxkan hoberenak izan direlako, baina behin finalera iritsita eta horrelako final batera iritsita pikote batek zein besteak aukera badu txapela ateratzeko. Bai, dudik gabe, Urkiak eta Lujanek aurrengo postuan bukatu ziren ligaxka. Eta, bueno, ematen di favorito pixka behaiek izango dituela, baina ikusita bai Estebanek eta bai Julenek ze final erdiko jokatu ziren, ba, etzek jazezan. Igual final erdi hortan bezala jokatzen badie, kostako sakoe gorria irabaztian ikustegia, zeba joku maila oso altuan jokatu ziren, bai Estebanek eta bai Julenek. 3-1, aurretik dira Esteban eta Julen, Bizkaitarra aurrelaria, Gipuzkoarra atzelaria, eta bi atzelariak dituk Mikel Jotzaile handiak. Pilota oso bizi ibiliko duk gaurkoan ere, eta materialak pixka laguntzen badu aurrelariek frontizetik urruti xamarretik sartuko beharko dute. Bai, hori, bi Jotzaile dituk, ateare bilako sondo ateatzen die, eta nik uste dira Lujan beak giltza pixka badik. Nik uste dira Lujanek segiken dana jokatu berkoik, baina hori bai beste aldetik Lujanek jokatzen badik, Urkiak dana sekiu ze ondo aprobetxatzen dixiken launan abantailak, ez da? Baina, bueno, Lujan oso Jotzailea de, baina era berian irregular samarra ere bai. Orduan, ikusin behar, aberse gaur segunekin etorrian. Gogoratu, urte osoko binakako partidari garrantzitsuena hauxe dela, txapelak dira jokoan, eta aurretik 4 eta 2, Gaubeka eta Beldarrain, eta azkenengo jokaldi horretan nahiko ondo atera zaio jokaldia Julen Beldarraini. Pilota zabaldu Habanakoak eta pentsatu diat kolpea botako ziola Gaubekak, baina ez tekala izan. Ez botia handi zamarra indik, da etzekia pelota bixi zamarra eta harin zamarra irutze zaiak urdinak ate hauen hau. Etzekiat, bai beti Esteban pelota bixian salia dek, baina Julenei ateatzeko etzekiat komunizakon pelota, baina bueno, intentzioan guztiakin atako ziren, noski. Bai, eta seguruenik aurretik ere probak
Bai, deitzein ondo egina. Deitzein da, Izango dira. duri gabe. Ze material mota, edo atera, edo... Lujanek gora. Lujanek gora ez delako kantxan behar bezala jarri. Hor, zalantza une bat izan du, eta pilotan jokatzeko era guztietan da aurkari gaiztoa zalantza, baina palaz ez dago astirik berriz tokia hartzeko, eta hori gertatu zaio Vladimir Lujani. Beraz, 5-3. Atzetik etorrika eta Lujanek ibilbide luzea egin du, baina Ondo dugu, zartada latza eman dio. Ez, hitz egiteko, behin eta Bai, berriz, aurreko eskatzeko. final aurrekoan ere, horixe adierazizion Bai. behin eta berriz Gaubekak, Beldarraini hitz egiteko, agian pilota hori egokiago hauen atzelariarentzat, aurrelarientzat baino. Duri gabe. Gaina atzelaiak hor atzetik aurrea etortzen, betire arpegiz da aurreaka, atzelari jadek atzeaka, da aurrelari beti, o atzelari aurreaka ziek. Orduan pelotai astindu ingozio, da aurrela ja eramatiak indiku izan dik, da kasu honetan ez dik eraman. Bai, oso garrantzitsua dek hori, elkarren arteko komunikazio hori. Eskerrez Urkia etzaio, eskerrez aritzea hainbeste gustatzen Urkiari atzetik aurrera eta eskuinez, eskumaz aritzea gustatzen zaio, eta pilota kontrakantxara joan zaio, beraz 6-4. Beldarrainen zakea luzeegi. Pilotak botea ia 8 kuadroan egin du, eta badakizu hemen sakea 4 eta 7 artean. Jarri behar dela balekoa izan dadin. Beste arrasto bat ere bada hor 8 kuadro tardian, baina hori ez da kontutan hartu behar gaurko final honetan. Gaubeka. Banek eraman. La pilota hau desinte biliko da. Bai. Bisila eta eraberian harin xamarare somatzen zion soinua bati bat. Lujanek luze botea ikus dezagun kanpoan. Estebanek harrapatzea bat imine ingoik, hor aurrian pelota honekin, baina beste atletikan Lujanek hor 8 behatzi aldian harrapatze baik, buruz gain pasakoik. Bai, eta gero ez da berdin Gaubekarentzat 6 kuadro parean aritzea edo 7 erdian aritzea. Bai. Era bat aldatzen da jokoa. Iñigok eskura eman dio Gaubekari, hor da berriz ere Bizkaitarra, atzera Gaubeka, ez da txarra, eramaterik ez Lujanek, oraingoan ere, Bai. Bi pauso ez emateagatik, eta batipat konfiantza ikaragarria duelako botel azterrean, bertan gelditu da Vladimir, baina horiek beti dira gaiztoak. Beldarrain. Lujanek eraman. Hor da berriz Esteban. Lujan hori ere gainean da, kontuz. Bai, hor estorbu intziok. Ondo, diulen. Beldarrain. Gainean eta tanto. Eta kexu da. Bai, aurreko pelota. Baina intentzio gabe pelota jodik eta berriro gorputzalde etorri izako Urkia idarduan oso zaila dekor. Bai, esan daiteke tantu honetan zorterik ez dutela izan urdinek. Lehen da bizi gurutzatu egin zaio Urkia Gaubekari, eta gero txapa gainekoa, ustu, iez egindakoa, tanto. Julen Beldarrain, ezkerrez ere ondo, barruti barrura pilota.
Gaubeka, ez da txarra. Eta berriro ere Lujanek eramaterik ez. 8-6. 2-3 sartu zizkio hor antzeko lekuan. Ni uste dut pelotaka da Lucia da rebotea bilatu berrian hor erdiko moztutako hor guain 7-8 inguruko pelotaka da horrekin asmatzen nahi dela. Gero lan zikin asko egiten dio Gaubekak beldarreni. Bai. Eta txarra kendu, ona utzi. Ondo Julen. Hau xamurragoa da, hori ere gainean. Hau gaiztuago da berriz. Hor gelditu da. Eta ondo Iñigo Urkia orain honetan, Bai, hiru pilotaka da, segi. Etxigabe. 7-8. Eta garai batetik ona Julenek esker desente hobea du. Bai, dudik gabe asko hobetudik. Esker estu hori, leno guain gainea amairutik handa eman iteziok eta bai. Leno eramatiakin konformatzeko, baina guain asko mejoratuik eta guain aztindu intzezio pelota da ondo. Gero bestalde egia da, pilota bizi xamarra denean eta ez hain astuna, errazagoa dela esker primerako eskerra ez duenarentzat ere pilota goi xamarrean jarri eta moldatzeko errazagoa da. Baina era guztietara ere Julenen eskerra ez da orain dela urte batzuetako. 8-9. Sakian ez tekai Iñigoi eskubilak entzen eta hortan saiatu berdek. Ez dela Iñigo ondo aprobetxatzen dik. Bai pelotak dakarren velozia dira eta hor mina asko ingoik. Bai, Julenek esker hor maikututa Arabarra gaindituko balu. Pilota txarra litzateke Lujanentzat, baina Iñigo gainditzea ez da hain lan erraza. Lujan. Urkia berriz ere, hau ederra da, horri eman egin behartzaio alaxe egin du, pilotaka da hundia. Berriz ere aukerakoa, barrura orainkoan ibildadila aurkaria. Eta Lujani ibiltzea ez zaio asko gustatzen. Bai, iristeko pelota guan, Hankageldian, beste edonork baino hobeto astintzen du pilota La Habanakoak, baina ibili behar duenean, kosta egiten zaio. Seguruenik, ia beti bera izan delako eta delako agintari kantxan. Eta bera ohituta dago, aurkariak dantzan ikusten eta bera hankageldian. Baina gaur ibili beharrean da. Bai, ibili berko gaur. Hamaik eta 8. Oraingoan goiko koltsoira iez egin dio pilotakadak Lujani eta goiko koltsoi hura ikusita gogoratu naiz urtarrilaren batean hasita urte berriarekin batera izango dugu obrak egitekoak direla pilotaleku honetan eta besteak beste goikaldeko koltsoi haiek eskerrormak dituen zulo horiek kantxa ere pixkate txukunduko ote duten eta beste hainbat kontu egia esan premia badu pilotalekuak lan pixka bazekatek. Baina bueno, bengoz behintzat ingo dieta hori de behintzat positibua kostata, baina bueno obrak bukatzerako Mikel Aierbe berriz ikusiko dugu kantxatan dana ondo baldin badoa eta bai, uste dira dortxe inguru Pena pixkat izango dugu, gure izateagatik, baina poza ere bai. Azkenean pilota ariaren bizitza motza delako, laburra, esan nahi dut. Bereketa egiteko beste... Bai, pilotaria kantxan behar du, hori da gauzariko berena. 8-8 bostanturen aldea, eta jokoan ere une honetan aldetxoa dago. Beldarren bera asko astintzen ari da pilota eta atzean ez badago aldea hundirik normalean Gaubekak
Bai. Bina egingo dio Urkiari. Bira, nun jartzen ari den pilota. Ondo, Lufan. Hor da Urkia berriz ere azpi-azpian hartu du, aurre gaiztoa da. Iritsi da. Beldarrain, baina segundu laurden horixe falta. Bai, nik uste jaztekela junaz pixka bildurrez jundek. Beso guztia hor golpia momentu baten gehatu bezala indik. Horregatik juntzako zabalaldea. Bai, horietan hobeto izaten da pixkat eustea kolpeari, besoak kiskurtzea eta eustea kolpeari. Nik uste jatu azkenengo momentu pixka golpia frenatu indikelako. Lufan. Gainean, baina gainean eta kanpoan 14 eta 9 eta Urkinak erraz egiten ari dira tantoa, bai. eta hau arazo handia izan daiteke Urkia eta Lujanentzat. Oso bizi doa partidua. Bai, peloteo gutxi. Matei hotzake hauei afekta bintziokela pixkat. Neu pentsatzen etorri nauk gaur hotz Bilbon, eta pilotaleko ere hotz baldin badago kosta behar zaio pilotari behar den bezala berotzen ere, eta ziur azkeneko tantoetan, azerako tantoetan izango dela klak eta klok. Bai. Baina ez da, holako izan. Ez. Ez dakit, pilotak mikroondazean eduki dituzten edo nun eduki dituzten, baina pilota hau behintzat azeratik oso egoki jokatzeko. Gero egia da, pilotariak gaur inoiz baino lehenago atera direla berotzera. Laurak alderako hemen ziren berotzen, laurak eta 5 edo atera dira kantxara. Eta hori ere abantaila da. Rezarik gabe egin dute berotzearik eta hori ere oberako. Nik uste dira final batian nerbilua pixkat nahi pixka izerritan hasi alasaixu azteko. 10-14. Lujanek sakea luze, baina ez luze egin. Erne gainean da. Lujan. Barruan luze. Ezkerrez, ondo. Gaubeka. Gaubekak, barrura, ez da txarra. Oso ondo Lujan, usteko ona da. Ara. Iez egindakoa, gaskilotakoa. Buruarekin ez dio Julen Beldarrainek, baina ziur ez duela inongo penarik horregaitik. Ez, elementan ablioik. Ira. Bai, aztintza jundek lehen esan diu, guain ez eramatea bakarrik juten esker horrekin, baizik eta aztintza juten dek. Eta pala muturraldiekin eman ziok, eta bueno, bat gehiago. Eta azeran dirua parean zen, eta orain berriz doblean dago urdinen alde. Lujan! Eta lehen aipatu duguna, hortxe dauka erru txikia Lujanek. Oraingoan ere, egia esan, korrekaldi luzea egin behar izan du, baina izan du astirik. Izan du astirik iristeko. Ondo iritsidek, dudik gabe. Hor ordea, azken unean gelditu bezala eginda, eta gero ez du leku hartu. Hori garantzitsu dituk, hor eskuko pelotak eta miniteko pelotak eta azkenian tanto inberrian iraldak, beste aldero hitze baituk. Pelota horiek aprobetxatu behar ditu. Horregan egin du pilotak, egan eman egin diolako. Baina egan egin du erabat. Pelota erosamara irutzen zaiak. Arriskutzua, baina arriskua bai aldeatetik bai bestetik etortzia zekak. Gero, Ligaskako partiduan, aidean ibili zituzten Urkiak eta Lujanek, Gaubeka eta Beldarrain, eta askotan hor, gero berriz bi bikotek elkar topatzen dutenean finalean, partidua galdu zuenak ere izaten du motivazio berezigat. Bai. Kontxo, lehenko gunean gaizki egin ginen eta azeratik aze behar diagu ondo. Bai. Hori bai, askotan ondo etortzen dek. Norbeai burue pixka estutzeko eta egizan dekena pixkat
motivazio berezi hori bezala, ez da? Lehenko unian kriston pasara jaso geni, baina gaur estek gala pasako. Gaituk edo, bai, ez? bai. Zer, ura ez zuen normala izan, eta gaur finalari desente hobeto ekin diote Gaubekak eta Beldarrainek aurkariek baino. Esteban, pilota barrura egin du. Urkia. Beldarrainek ondo hartu du lekua. Hau ez du hobea, baina ezkerrekin eraman. Gaubeka. Bien, tartean jarri du pilota. Zabaldu, tanto. Bai. Zabaldu eta tanto, hori oso gaiztoa da Lujanentzat, egia esan. Azkar xamar esan dut eta Lujanek horrelakoak ere takean eraman ohi ditu. Baina urruti zingo baina, pelota. Bai, eta gero zabaltzen asko. Bai. Argi dago gaurkoan ere Esteban Gaubeka. Hortxe duzue. Aurrelari bizkaitarra. Ara! Mots. Labur. 12 eta 17. Egindako horik ez, sakez. Bai, egindako bat, bai, Beldarrainek. Eta falta bat, Lujanek ez egin eta ez galdu sakez. Orain arte. Lujan. Pelota barruan luze gehienetan bezala. Agokerragoa da. Ezkerrez ere ondo. Oso ondo gainera. Bikote urdina. Garbi dago ez Gaubeka eta ez Beldarrain ez direla ezkerrez asko aritzen diren pilotariak. Denbora urteetan aritu da Bizkaitarra errebesez, bai. Ezkerrez baino gehiago. Orain berriz ezkerrez ere pixa gehiago egiten du, errebesez duena trebezia ez du galdu. Eta Beldarrain berdin. Bai, Inigo Aidek, eskuko pelota hirugarren abadik. Tarritzeko badek, ez oso plazak izona dek, eta finaletan, maila... Berea ematen du. Bai. Beldarrain, 19 eta 12. Uste baino errazago ari dira aurrera egiten urdinak. Gaubekak eraman, Inigo Urkia, Arabarrak. Pilotak luzatu du eta gustora eman dio. Gustora Beldarrainek. Ez du balio, baina gozatu ederra hartu du. Bai, eta emateko pelota, guan. Lekura etorrizako eskura gainea da horiek eman berra zebestik. Luzeegi. 13 eta 19. Lujan. Orain goxo. Erditxosta egin du pilotak horregatik baztertu da inbeste. Oso txarra. Bai, gainera indarra hondirik eretzera eman eta... Bai. Eta gero eskerpa eta ikutzen di, baina gero berriro barroak aiteik eta... Bai, gero eskerraren efektuak beti gauza bitxiak egiten ditu. Eta hor pilota doa, barrura. Gaubeka, atzera luze. Ara. Oraingoan ere kolpe handia bota dio pilotari Lujanek, baina kolpe erosamarra izan da. Bai, gehitxo. Begira hor. Pixkak osatu ezke honeiko hauan, zera pelota behare veloziadiak inzitxatorren, da pixka ondo gozatu ezkeo urruti jartzeko aukera zin, baina jotzaldiak hori dik, askotan dana jotzeko. Bai, eta kontrola galtzearen galtzeko arriskua. 24.
beste gerra. Eraman nola edoala Gaubekak. Eta lekurik txarrenean jarri dio Lujani. Lekurik gaiztoenean. 21 eta 4 eta beste gauza bat ondo egiten ari direna Gaubek eta Beldarrain bat ipat da erritmo hundia jarri partiduari. Bai. Erritmo hundia eta orain arteko zakeriko berena oraintxe egin du Beldarrainek. Bai, guantxe eman zio bizka paeta aldeko direkzio hori. Frontitza ikusi dik eta ikutu dik eta pixkat gutxinaga barrokaldea sartzen jundek. 22 eta 4. Eta horrek erakusten du nolako trebesia duen, edo nolako konfiantza behintzat Beldarrainek bere zakearekin. Aurrekoan falta egin duzakez, baina aurrengoan berriz ere zake zitala atera du, eta hirugarren honetan berriz kantxan erdian hartu du Lujanek, eta Lujanek hortik nahikoa du eskumoturrarekin jokoa egitea pilota zabaltzeko, eta alaxe egin du. 15 eta 22. Eta pentsatzeko bada, pilota astunagoa edo indartsuagoa edo bai. nahiko dutela Lujanek eta Urkiak. Lehor Samarra omendek, ala esan zio Julenek Estebanei. Bai. Hau beste klase bateko pilota da. Bai, zer ikusiketxekak, Ez. Hau gehiago da final aurrekoetan ikusi genuen haren antzekoa. Edo haien antzekoa. Erra pilotaka da atzera. Ondo Lujan. Eta bai, usteko pelota guan, bai, frontizetik atera da bizkat okerka bezala. Eta Julen ondo jarri da, zitxonatzen. Hor duzu errepikapena. Pilota bizkat barrura egin du Estebanen zangoetarantz. 16 eta 22. Luzegi. Aixe gainditu du zazpi kuadroko arrastoa. Lehen da biziko zake ahalegin horrek. Juan, hori barruan. Lujan ondo eskatutakoa. Lujan egaztindu, Beldarrain, eutxi Beldarrainek. Gerra. Hori ere gainean da, errebezez Arabarrak ederra du, eta ederra eman dio. Eutxi, ondo. Lujan. Ara, labur. Bai, geratu inde pelota, Bai, erditxosta egin duelako. Bai. Edo txosta osoa. Aizte ondo jarrita zitxon Julen, pelotai astintzeko, baino... Hortxe, egin du. Bai. Gero, esan dizuegu, pilotaleko hau pixkat txukundu beharrean badagoela, eta horrelakoetan ere antzematen da, han eskerrormak eta kantxak bat egiten duten inguru hartan oker desente dago. Gainera, kanpotik ikusten ez diren okerrak dira. Bai. Eta, bai, eskerrorman diren zuloak eta garbi ikus ditzakegu. Baina, haiek ez dira, dauden aurkari bakarrak. Hamazazpi eta 22. Lujan. Zabaldu, eutxi ordea. Gaubekak, Lujan berriro ere. Ere matxete derro horrekin. Gainean. Lujan. Ondo. Gaubeka, gaiztuak endu dio bere atzelariari. Gainean. Ondo eskatutakoa da.
etorri egin zaio. Bai. Gabe Gaubekari. Bai, buru altzadik eta pelota bilatu digo. Ondo Inigo. Eta partidu aldatu egin. Bai, Pilotarekin pelotakin, batera, bai. Pilotarekin batera partidua ere aldatu egin da. Bai. Pilota hau errazago mugitzen du Lujanek. Bueno, errazago ez, aurkariak baino errazago bai, baina... Besti aukarra biltzen dituk eta... Eta azkenean, egia da orain arte partida ikusita esan daitekela Gaubeka eta Beldarrain hobeto ari direla, baina lau tanturen aldea dago eta orain dilan erdietara iristeko gaude. Beraz, baina pelota honekin beste itxura basekak. Finala, leheno ikusteguan pixka du, finala usteko arrisku hori zitxola, baina honekin ikusten dek. Bai, da nahiz dagoen tantua galdu, bintzat bilatu die bere guztoko pelota da, bueno, gerorak ore, pixka moral pixkat ematen dik. Bai, eta urdinek bere aterako dute. Bai, duri gabe. Hori... Errenkazet horrek, zidea lehenoa botelazterrek horrek. Bai, ni bizten, palarekin jo duela hanka. Hoitzek edo pelota o belaun inguruan. Bai, gogoratu lehen, pilota bihurri xamar atera dela frontizetik eta niri iruditu zait pilotaria ez duela jo, baizik eta berak jo duela bere burua palarekin. Pelotak enola barroak aintzioken, beak igual. Eta arrezkero, erren txikia du. Bizkaitarrak. Baina ez ahaztu hau finala dela. Binakako final nagusia hau da. Urtean jokatzen den titulorik garrantzitsuena Binaka hau da. Beraz, biharko utzi beharko dira Kexuak eta Minak. 23 eta 18. Eta oraintxe lehen da biziko atxeden aldia Gaubeka berak eta etorri da masaialaria atzeko txoko horretara eta hor ari zaio Igurtzika Estebani horlakoetan gehienetan Mikel bero mantentzeko zerbait eman eta bestela zer egin daiteke ba. Bai, da golpia dekenian golpia ez teke zerre, golpia bihar bai baino gaur txarro izate zaintiratun bat edo baino golpia dekenian da gorgoio eukiko dik dudik gabe baino pixka zioz eman berotzeko eta hemen ikan bitanto eztek beha gogoratu lehenko. Hortxe duzu Esteban Gaubeka berriz ere kantxan da. Eta orain garrantzitsua Gaubekarentzat min hartzen du, Tantu eder bai jokatu, pilotak ada batzuk jo, partidan sartu berriz ere, berotu inguru hori eta... Bai, eta aztu. Alde labitzat. Baina min hartzen du. Garbi dago min hartzen duela hor saiatu da makurtzen eta... Bai, hanka... Horiek, nik uste diate... Pausu ematian orduan txe. Ez dakit belaun aldean duen, ikatu, edo bera xeago. Bai, baino... Bai, uste baino ondizio dikela, Ara, horrengoan bote arroa egin du pilotak uste baino arroagoa, edo Lujanek uste baino arroagoa behintzat. Eta osagai hoberena zendatzeko, ponmadariko hoberena, orain tanto batzuk egitea da. Bildarrain. Zakez, dagoeneko lau egin ditu Gipuzkoarrak. Eta hau, bosgarrena. Eta hau ere zenbat aldiz gertatzen den. Atxeden aldi baten ostean, pilotak adabat eta tanto. Bai, ritmuare moztu indi eta ez teke gara izaten, sake ona. Ederra, iruzak segidan egin ditu. Atxeden aldia hartu Estebanek eta
Julenek 3 sake segidan sartu dizkio Vladimir Lujani. Beraz, aitaren egin orduko 8 tanturen aldea dute urdinek, 26 eta 18. Eta orain dolkiak ordainetan. Bai. San Martinak pasaberriak dira eta horregatik izango da. Eta pelota bea atako die gorriak, Hor jetxi eginda pilota aukerarik ez du izan Gaubekak sartzeko eta horatu hau pilota itxuraz arinxeagoa, errazagoa dela. Beno, errazagoa ibili gehiago ibiltzen da eta jokatzeko zailagoa dek, Bai. Erugo dek eta bai, kantxan lekua hartzea Bai. beti da garrantzitsua, baina honekin are eta garrantzitsuagoa. Mucho. Ondo Julen. Atzera berriz ere ez. Bigarren hau ez. Eta etzegiat ezer, baina xemeko bat ez ni jokatuko urdinen alde ere. Naiz eta aurretik diren, 26 eta 20, dirua beraien alde dago, artekariak ia isilik daude, Bai. bikote ikaragarria osatzen dute, baina askotan lesio txiki horiek ere eragina izaten diate. Konfiantzan eta buruan, hori de buruan. Baina nik uste diat, bueno, seitantoko aldia ona dek. Eta niguenikan Bai. Nahiago urdinen lekuan izatea, gorrien alde, baina hori... Baina... Eta Julen nik uste diat maila oso honien nahi dekela. Bai, baina Julenek ez dit partidu irabaziko. Ez, baina, bueno... Lagunduko irabazten, hori bai, Bai. baina... Bai, Esteban... laguntza behar du eta hundia gainera. 21 eta 26. Ba, enian esango korriak pelota hau atea berlikela, baina, bueno, ematei esango zilela, bueno, txarra guetzat, txarra zuentzate. Lujane pentsatuko di, bueno, sakiak inaziko nau, ja agintzen, da geho inigo gehor aurrien harrapatze bai, ba, minen goik. Ara. Jo ez duenean. 22 eta 26. Orain berriz ikusten da Lujan agintari Gaubeka beldurrez bezala edo partidotik atera balitz bezala eta kontutan hartzen badugu Julenek min hartu duenetik barkatu, Estebanen min hartu duenetik 3 sake segidan tanto egin dituela Julenek Ja paretzen moituan. Bai, markagailuan 22 eta 26 gaude. Ba, gero pelota honekin Esteban pasatzen badik, ze da pelotaz buskatu indek. Bueno, horre bere bidea egin du. Buskatu indek bai edo... Ala mandio epaileari, ez dakit. Horrein ikusiko dugu, ea pelota bera den ala ez. Beradek. Soinuagatik uste dira bera dela. Bai, boteagatik ere bai. Zalantza izango zuen, edo. Urkiak, gora! Garaitxarrean, egindako hutsa. Gora asko indik bain berriz pelota honek. Ta danantzako dek arriskua pelota hau. 22 eta 27. Ez 27 eta 22, zake urdin da. 200 eta 200, bederatzi pilotak da jo eta gero. Zake barruan ondo, Lujanak eramaterik ez, horrengoan ere pixkat gelditu eginda pilota. 28 eta 22. Bai, ikusten nahi gaitu aurrelari jai sakiak kentzen badiok, atzela ja este pelota este gondo etortzen. Nik uste dira pelota hau ez dala zuzen etortzen da horregatik aditukela horren beste miniten sakian. Eta honekin Beldarrainek zakez 8 baditu, asko asko. Batipat ez delakoari bereziki ondo ateratzen, nire iritzian bintzat. Ikusi dugu Beldarrain gaur baino hobeto ateratzen eta zakez tanto gutxiago egiten. Hori ere barruan da. Pelota ez tegon du, guaine paretetik ez tegon garbi irten. Luze
Ondo, Vladimir. Esteban, barruan, hori hor geldituko da, gora! Oso txarra. Bai eskerroan eta hartzen bai, bote ikeragarria du pilota honek. Bote asko hartzen dik eta behin sortzilean botia joezkeo oso urruti tortzen dek. Lau tantu errezkan orain, Urdinek. 30 eta 22. Vladimir, Luján, hor da. Buruarekin ez ezaten du Beldarrainek. Gelditu egintzaio pilota. Eta ez di aldatzen pelota, horri diake. Zegia, lehenoko pelota egin guztua ibilitu ba. Lau bostan do. Bai. Zegia, oskorke ja zer da, no? Baina... Libiaiek izan da aldatu ingonian. Bai, eta zakarxeago batera. Bai. Lehenko ura esate baterako. Bai. Zango Baina ikusita ze ondo ibilituken behaiek eta aurkakuak ez ziela asmatu pelotarekin. Eta honekin dek loteria jokatzia bezala. Bai, agien horri xeitxe arrazea, Mikel. Loteria komeni zaielako momentu honetan. Bai. Baina aldi arezteko, horren bestekua. Hor zorterik ez. Horri pilota gelditu egin delako. Bai, da Esteban gaixi ziok, Bai, Esteban gero eta gaizkiago dago. Bai, errenka haundi egiten dik. Baina guene pelota ez tek, arbi. Begira, eta bere keinua, hor eskua altxatu du. Bai. Bigarren bota izan dela dirazteko, baina ez dago ondo, ez dago ondo. Baina, eutzi berko ziok. Bai. Erran handia du orain. Baina atzelaria ondo ari da, markagailu aurretik dira, 45 gero eta gertuago dago. 31 eta 23 dira aurretik, 8 tantoren aldea dute. Eta orain pilota galdu da. Edo pilota galdu dute. Norbaite botako zuen eta gure aurreko babesleku alde hartara. Eta begira, orain, Mikel. Ez du jo ezer, baina nik uste dut. Jokaldi horretan ez da izan lesioa. Ordurako, begira orain, nola ari den korreka Gaubeka. Baina, beste tanto bat Urdin. Eta aldia garantzitsua da, behatzitan do da... Eta iruditzen zait, Urkia eta Luján aukera oso ona galtzen ari direla. Bai. Gutxienez... Errez haiditu pelota galtzen. Oso erraz. Orain lana eskatu behar dute. Bai. Pelota motela atera eta tanto luzeak eta... Luzatu tantua. Bai. 23 eta 23 eta... asko gehatzen dek, eta nik uste bakoitzean atera beharko lukete pilota berria. Pilota hotza atera eta aurrean izan dadila joko desente eta piloteoa egon dadila garbi dagoelako. Ez dago, zan beharrik ere. Gaubeka ez dagoela ondo Julen. Baldintza egokitan pilotan erabiltzeko, baina Urkia gaur ez da bere maila ematen ari. Ez. Inola ere. Lujanek ere galdu ditu hainbat, baina nik uste gaur Urkia bera ere harrituta dagoela egiten ari den jokoarekin. Urkiak 4 egin ditu eta 10 galdu. Bai, aurrelari batentzako ez ditu bate zenbaki onak horiek. Atzera gozo erreboterik ez da. Erreboterik ez da eta gozo jo eskero, askotan hankageldian jotzean nahikoa izaten da pilota atzean jartzeko. Begira, hor palaren bihotzarekin jo du, palaren erdiarekin eta aski izan da eta errebotean jartzeko.
Eta garbi dagoena da, gorriak euren jokoarekin amorratuta daudela eta seguruenik pilotarekin ere bai, baina ala ere pilota ez dute aldatzen. Ez, hori de, guain alperri deek. Pelotakin azerre jartzia eta kexu izatiak. Behaiek aukera eukidieni ez dira aldatu, orduan ze esan berdie pelotana. Arruan luze, ondo Julen. Inigo atzera, horrek erdia eta irun laurden ere baditu. Ea! Ondo! Botea, kanpoan! Pena izan dek, Bai, oso ondo jarri delako. Bai. Ia, pelota berri, ja. Bai, erabat logikoa da pilota aldatzea, erabat. Guain ez, lehen txio nik uste diat. Nahi, gertatzen dena da, azken bolada honetan ez dutela pilota aldatzeko aukerarik izan. Bai. Hogeita lau eta hogeita hamabost. Hortzi dituzue, Berante bilekoa eta La Habanakoa. Eta bere izi dute ustez egokia. Gogoratu, hogeita lau eta hogeita hamabost, berrogeita bostera da finala. Eta sakea Lujanek du. Urkia. Julenek eskatu dio bere aurrelariari, baina honek utzi ez. Urkia berriz ere barruan nahi, baina ezin. Eta Beldarraini pilotak ies egin dio, bera eta zabalera. Una zitxakan ba, Hogeta mar euni eskatzen dute behetik, baina beherago beharko du amartanturen aldearekin. Bai, alde handia dek eta gaina hori dek, 10 faltan. Urkiak barruan. Gatuko, Gainean da. Abobea da, eskuinez, Arki. Eta Julen ari da partida ateratzen. Bai, dudik gabe, Julen ari da partida ateratzen. Orain arte behintzat. Bera, idek dudik gabe lautan honena eta bera, idek pixkat diferentzia markatzen. Hortxe duzue, 36. aurrinentzat. Urkiak, bote barruan. Luzane gainean, ez da ederra. Ez da ederra, ondo, Esteban. Atzera, luze errebotea. Estebanek eraman, kantori eutxiz. Hori ere barruan. Erki. Hobeka. Hori ere gainean da. Lehen da biziko botean. Dugako onda, Bai. Ara. Lujan. Estindu gora. Oso tanto politia, azkeneko hau. 26 eta 36. Ormabikoa bota dio Inigo Urkiak, baina ez zen Ormabikoa. Ormabikoa bota, edo bota nahi zuen behintzat. Baina ez da iritsi Ormabikoa izatera. Eta pilota ez dut uste gustatu zaienik Lujani eta Urkiari. Ez da zerbait behar dute, itxuraz. Bai. Etzegia leheno, ikusi duen pelota hori buskatu indan, o ez zinaia, etzegia. Bai, buskatu ez bada ere aldatzea ez da harritzeko ba. Esate dira leheno behaiek gorriak atea guen pelota hori. Eta gu baga ibiltza, lesioa izan den Ari Arren bila.
Eta saiatuko gara ura topatzen, baina hau ere ez dut uste izan denik. Nik uste dira Botela azterren etorozei gorputzera eta kolpea bota dio eta utxe egin du. Tantoa gorri izan da eta handik hasi dira Bizkaitarraren arazoak itxuraz. Ez da git, niri iruditzen zait, belaunean dela, baina ez da git, ziur nonden egia zen. Aurre inguruan. Lujan. Hau barruan da. Bendarrainek eraman, Urkia gainditu nahi, Gaubeka lortu du. Hor da Urkia berriz ere, ez, eskura, gainean, berriz ere bi aurrelarian normala da, aurrelariak aritzea orain pilota dagoen bezala egon da. Ara, ai, pilota garbi asko galtzen ari da. Bai. Inigo Urkia gaurko honetan. Eta berriz ere atxeden alditxo hartuko du Gaubekak minduelako. Mindu eta Julen izan zio, gero lasa joteko segiko gula, baina beak igual pixkak gatu nahikoiko. Baina gelditzea ere ona ez berarentzat. Ez. Baina beldurra izango du seguruenik orain gehien bat. Lesio handi bat izatearen beldurra izango du. Eta berriro esan dio masaialariari jeizteko. Eta honek berriz ere berotzeko balio duen likidori eman dio. Bukaera gero eta gertuago dago, baina oraindik asko falta. Eta pilotaria ez dagoenean ondo, ibilbide laburra ere luze egiten da. Bai, baina gertatzen degena ez ditukai bestiak asko estutzen. Ez. Orduan etzekion noaino iristen dan honen lezilua, honen mina, ez da? Julen adiek izugar eskolan egiten da bestiak horriak ez ditukai, Esteban ez dutzen. Eta gero ondo, matesiken pelotak oso ondo. Hankagaldien ere oso ondo. Oso ondo idek. Etorritako pelotak oso ondo idek ematen. 28 eta 26, begira oraingoan ere. Gozo. Atzera. Beldarrain. Atera du, ezkerran maikutu zoraingoan, gainean da, eraman. Estebanek. Atzera Inigoren tantoa. Inigo Urkiaren tantoa, 27 eta 28. Eta beste pelota bat nahidik. Bai, orain nahiko zalantza bat dute, ez pelota atera. Gustoik ez dira aurkitzen. Gero horranka tantarrazka ibili du Bizkaitarrak. Eta 10 eta 8 baliz partida agian zerbait pentsatuko luke, baina behin 28ra iritsita. Azkenengo txampan, eta nola ala. Bai, gero ikusi da, bere atzelariak asko utzi diola partidari eta Julen ikusita ze maila ematen egan. Bai, ononak jotzea aski du, orain arte bezala jotzen baditu behintzat. Lujanek zakea luzeegi. Lujan berriro ere. Hau ere luzeantzekoa, luzeegia. Eta hori konzentrazio eza izaten da. Bai. Itxaldu xamara ikuste ziga gaina gorgia biliak. Zegar, aukera ikusi die eta ez die... Egira. O erabaki onak ez isi hartu o etzekiat. 29 eta 27.
Urkia gutxi, lagunari. Hor da Lujan. Ondia eman dio. Eta ez dakit bildarrainik eskatu dion ala ez, baina hor Estebanek hartu beharra zuen hori. Bai. Julenen pelota, guan ikuste diate, Bai, dena den hor. Atzetik aurrera egin behar zuen. Bai, eta urruti xamarre bazitxon. Bai. 28 eta 29. Gorriek finala irabazteko oraintxe behar dute Bai. gogoratzeko moduko bolada bat, ez dela finalak ies egingo die. 29 eta 28. Oraingoan kexu da Lujan, baina ez dut uste oraingoan errua bere aurrelariaren izan denik. Orzak aregin ez bada asmatzen, gero, begira, non jo duen pilota Gaubekak. Eskura eman dio Lujanek eta okerra hortik etorri da. Zabaldu! Dotore! Hau zondo! Dotore! 41 eta 28. Eta hau buskauta zio ja, Bai. Beldarrainen zakea, hori ere barruan ondo, labur xamar gelditu zaio, Beldarrain berriz ere, hor da Lujan, eta Estebanek aproposatu ez, zenean zabaldu egitzaio asko, baina begira, ze zartada eman dio kanpoan, eta azkenean, errenik egin izbalu, esango genuke Esteban partidu hona jokatzen ari dela. Bai. Eta gorriak ezinean ari direla eta urdinak nagusi direla. Bai, urdina bere lana oso ondo indi, Juleneko ondo jokatuik, nik usteat partidu gonena izan dela dudik gabe. Eta Estebanek hor aukerako pelotak ez isi barkatu. Bukaeran naiz da erren txiki hori duki, eskura etorri sakon pelota oso ondo ateradik. Eta gorriak oker, nik uste diat oker. Hogeita bederatzi eta 42. Eta han azkena ahalegina egin gabe, ez diote utziko partiduari. Gorriek, horretarako berriz ere horri izan dira, pilotak probatzen. Lujan. Zakea barruan. Atzetik aurrera, ondo. Lujan, ezkerrorma ikutu du, pilota barruan luze, honek ere ezkerrorma, ederra. Buskan gorputzen etorri zaiogo pilota eta bota egin du. Bai, dudik gabe, botatako izan dut. Dudik gabe. Begira, bote altu xamarra egin dio, pilota barruan, eta hori bai, hori gaiztoenetakoa da. Eta beraz, 43 eta 29, zakea luze egin. Gaubek eta Beldarrain txapelen epeletik oso gertu daude. Beldarrain. Ikutu egin du, ala eskatu dute behintzat. Epaileak ez du alakorik adierazi, ala ere kantoa urdin eta bakarra falta garaipena lortzeko. Beldarrainen azken zakea atera du, eraman Inigok utzi horri, utzi. Eta Beldarrainek dio segi botea. Baina ondo indik, Zabalera, bai, ondo egin du. Eramateko sozaila guan, da ikusita hankan nola dakan. Bai. 30 eta 44, Lujan. Atera du, ezkerrorma ikutuz. Eta horri ere, kolpea bota egin dio, baina
arriskurik hartu gabe. Partida hola bukatu ezkero eta lesioa hainbestekoa ez bada, gustora izango da. Bai. Esteban Gaubeka. Bai, golpia aldemadek eta ez bade beste gauza okerroa, nik uste dira txapelak egin derrepente jongo zaixula mindanak. Ea ala den. Ea lesio hori uste baino txikiagoa den. 31 eta 44. Lujanen zakea. Hor da Beldarrain. Beldarrain zabaldu. Gaubeka barruan. Oso ondo, Lujan, oso ondo. Eta eramaterik ez, Beldarrainek. 32 eta 24. 32 eta 44. Eta hau askotan gertatzen da alde handia dagoenean, urdinek ja partida irabazitatz jo dute eta irabazitzat jo dute eta gorriek ere bai, egia zen. Eta horregaitik tantu hauek segidan. Bai, alde handia dek. Bai, gorriek badakite partida txukundu bakarrik egingo dutela. Ia ezinezkoa dela partida hau irabaztea, gerta daiteke, baina ia ezinezkoa da. Eta urdinek ere badakite lehenago edo gero beranduago bere azken hori lortuko dutela. Ea nola lortzen duten? Lortzen badute behintzat? Kanpora! Eta amaitu da! 45 eta 33 azkenean ordu bete pasatxoko partida izan da. Eta partidari, Mikel, gatz pixka falta izan zaio. Bai, nik uste dira, hasiera pixka atotza eukidik eta bueno, gero Estebanen lezillo txiki hori bai, da pelotare erosamarra uste dianik, eta bai, pixkat ritmoa falta izan dudik. Baina, bueno, azkenian final badek, eta uste dianik balillo dekena hemen txapela eramatia dek, eta hemendik zorion du bai Julenei da bai Estebanei, nik uste dian merezitako txapela dekela eta. No sé, ez da Bai, eta hemen gertu xamar dut Esteban Gaubeka eta berari hitz pare bat kendu behar dizkiot. Bueno, Esteban, zorionak. Eskerrik asko. ¿Qué ha pasado? Esa pequeña lesión, te hemos visto ahí renqueante en el partido. Hinchando la rodilla, ha sido un golpe que me he dado cuando he entrado ahí mal a una pelota, me he pegado yo mismo y yo creo que se me está hinchando, pero bueno, hemos aguantado hasta el final. Sí, ha sido aquella en la que la pelota ha salido un poco rara del frontis, sí, has intentado entrar de mala manera. A bote pronto y me ha rebotado y me ha pegado, pero bueno, ya he olvidado. Bueno, luego tenías a Julen Beldarrain atrás, que bueno, yo creo que él se ha sentido protagonista en el partido y ha dicho esto lo tengo que sacar adelante y la verdad es que ha jugado un gran partido. Así es, igual por el golpe, porque no sé, ha cogido las riendas del partido, se ha hecho dueño y señor de la cancha, ha empezado sobre todo a sacar muy bien y ahí pues eso, está... Todo va rodado y bueno, yo creo que al final él ha sido el protagonista y los aplausos para él sobre todo. Me ha parecido que los adversarios no han jugado un gran partido hoy. No sé, a Urquiel le hemos visto como fuera del partido, no dominaba tampoco Luján, que era lo lógico, ¿no? Sí, y habéis jugado un partido bastante cómodo para ser una final. Sí, es cierto que bueno, nosotros hemos jugado bastante bien, pero bueno, ellos yo creo que nos han permitido también hacerlo porque como tú dices no han sido el Urquiel y Luján que todos conocemos, pero bueno, es una final, creo que yo tampoco anduve la última vez contra Pablo el individual, pero bueno, en las finales pasa esto y bueno, hoy han pinchado ellos y nosotros nos hemos llevado la victoria. Es curioso, nos ganaron de calle en la liguilla y ahora le habéis ganado. Esto es pelota o esto es pala, la pelota es redonda y bueno, aquí un día acierta uno y arrasa y otro día te meten por todos lados. Bueno, esto es ley del juego y bueno, hoy nosotros contentos. La cresta vuelve a reinar. Aquí está, ya me tengo que cortar el pelo, pero bueno, hoy de momento estará bien arriba con todos mis amigos celebrándolo, dedico también a la familia, a mi reina y bueno, en general a todos los que me siguen habitualmente, que son muchos y sobre todo Darmiz. Ergi, eskerrik asko, Esteban, segi ondo, eta Gabona konto pasa. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Bueno, hau gustora dago, normala bezala. Bai. Eta, bueno, berak aitortu du
azkenean Julen izan dela gaurko protagonista nagusia, eta nik uste horretan ere jator portatu dela Esteban. Bai, dudik gabe horre detalle polita ukidik eta nik uste argikatu dekela. Julen gaur izan dek, hori beha markatu di nik uste dira, bai partidoko ritmoa eta partidoko diferentzia beha markatu di. Sakiakin eta gero bai eskerrez defentzan ondo ibilidek eta aukera ukidikenian eskubiz ondo emantziok eta bai dudik gabe nik lauretatik onena Julen. Zer aipatuko duke, nik hemendik ezinteat ikusi eta Mikel zer aipatuko duke estadistikatik, hola sakez Bai, egindakoetan bat alde hundira, ez? Bai, sakez Julenek 8 egin dixik, Lujane 4, baina gaina nik uste ja Julen egin dikela partidoko momentu oso garrantzitsutan egin dixik, tanto horiek. Eta gero, bueno, aurrian nik uste diat Inigo eskuko pelota desente fallatu dik eta bueno, Estebanek bere lan egin dik. Gutxi galdu eta gero aukerako pelotakoa ondo atzeatu eta ondo jarri. Bueno, eta dagoeneko hor dira arduradunak horien artean. Euskadiko pelota federakuntzako arduraduna, Xabier Rasti, hor da Txema Aldamit Etxeberria ere, badakizuelako, pilota txapelketa hau munduko kontseiluak antolatzen duela, eta gainontzean Deportiboko arduradunak eta eman dizkiete beraien garaikurrak gaur partidu borobila egin ez duten Inigo Urkia eta Vladimir Lujani, eta txalo hauek txapeldunentzat dira, bagoitza alde batetik. Lehen aipatu dizuegu Ollarraren gandorrarena, izan ere Gaubekak garaipen garrantzitsua lortzen duenean beti egiten du keinu bat, horrela buruan gandor bat balu bezala, eta bere lagunei, bere jarraitzailei eskainitako keinua da, keinu polita, eta hauek desiatzen egoten dira keinu hori ikusteko. Bueno, hortxe dituzue, txapeldunak gustora egindako partidarekin, baina batipat emaitzarekin, ezta? Azkenean hori historiarako hor geldituko da. Hori balio, azkenean finalak irabazia balio dik. Ondo jokatu, gaxi jokatu, ni beti esan dira gutxineku. Ondo jokatze badek, noski, hobeto, gaxi jolazutare, hemendik anazte eta inorrezte goratzen da itxapelakin oso guztu dango ez etxian. Bueno, eta hemen da kargite Julen bultzaka. Eman jo zorionan, partez. Hemen da Julen. Julen, zorionak Mikel Ayerberen partez. Bueno, muchas gracias. Dime nervios. Sí, has cogido la rienda del partido cuando has visto que tu delantero no estaba para muchos trotes. No, bueno, Esteban a lo mejor no está ahora en plenitud de juego, pero defiende muy bien y yo creo que acertando con el saque, como creo que ha sido hoy la clave, pues sin pensar que iba a suceder así hemos llevado un partido cómodo. Sí, un partido cómodo y una victoria muy importante. Sí, la verdad que antes de retirarme, pues la verdad, pues era un campeonato primero muy importante, sí, la verdad. Aquí va, Soriona de una parte, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko zuei. Bueno, eskerrik asko, hiri ere, Mikel, vale, segi ondo. Venga, eta eskerrik asko, arreta jarri duguzue guzti hori, gaur garaipena uste baino errazago, hemen Bizkaian eta Gipuzkoan gelditu da. Garaileak dira Gaubeka eta Beldarrain.